Aburto alkateak nabarmendu du aste nagusiaren helburu nagusia bete egin dela aurten jaiak doakoak, inklusiboak eta errespetuzkoak izatea erne. Bilboko alkate gisa izan dudan balorazioa positiboa eta ona da. Ez dugu inolako sexu erasolarririk deitoratu behar izan. Ez da gorroto delituagatik edo LGTBI fobiagatik ere. Jaien hasierako helburu nagusia bete dugu. Aste nagusia irekia, doakoa, inklusiboa eta errespetuzkoa izan da. Laster bueltatuko gara aipatu jaien inguruko gehiagorekin, lehenago baina bada besterik eguneko lerroburu gisa aipatzeko. Kongresuko mahaiak oniritzia emango die gaur astelenarekin RC eta Junts per Kat alderdien talde parlamentarioei Sumarrek eta PSOEk utzitako diputatuekin erregistratu dira, hurren ez hurren eurek zituztenekin ez baitzituzten betetzen araudiak ezarritako baldintzak. PSOEk eta Sumarrek Junts per Kat eta RCrekin egin bezala, Kongresuan edo Senatuan talde propioa izateko beste alderdiei diputatuak uztea ohikoa da, baina ganberako mahaiaren oniritzia behar du. Hain zuzen ere gaur arratsaldean bilduko da mahaia eta espero da diputatu lagapen hori baimentzea, lagapena egiten duten alderdiek, PSOEk eta Sumarrek gehiengoa baitute ganberako gobernu organoan, edo nola ere badago araudian eragozpenen bat sor dezakeen puntu bat, erregelamenduaren 23.2 artikuluak ezartzen duenez, inola ere ezin dute alderdi berekoak diren diputatuek legebiltzar talde banandua eratu. Trantsizioan gertatzen zena saiesteko hartu zen neurri hori PSOEri, PSEek eta PSZek lortutako botoak ere gehitzeko. Kasu honetan interpreta liteke Sumarreko diputatuak daudela bi talde parlamentarioetan eta sozialistak baita ere. Gauzak horrela parlamentuko iturriek aurreatu dutenez, PP eta Vox oso adi egongo dira erregistratzen diren idazkiekin eta ez dute baztertzen RC eta Junts taldeak baimentzeko erabakiaren aurrean helegitea aurkeztea. Gaizlatuta berriz, ingurumenari helduz Gipuzkoan basa fauna berreskuratzeko zentro bat bada. Basa bizi zentroa du izena eta hil honetan urtebete egin du. Gaur arte, 589 animalia hartatu dituzte zentroan eta sartu diren animalien ia 160 izendatu eta natur ingurunera itzuli dute. Entzun dezagun Eider Mendoza aldun nagusia. 581 espezie jaso dira, momentu honetan 22 uste direla desberdinak bertan hartatuak direnak, helburua ezaguna dezue, alegia gure basa fauna zaindu eta berreskuratu eta berriro ere naturara itzultzea. Eta ekonomia arlora salto, Nafarroko Volkswageneko zuzendaritzak langilei baieztatu die hornitzaile bat dagoela izendatuta landabengo lantegiko modelo elektrikoetarako bateriak muntatzeko. Hala ere zehaztu du oraindik ez dela kontraturik sinatu. Nafarroko lantegiko enpresa batzordeak eskatuta bilera egin duten bi aldeek gaur goizean. Joan den astean Hyundai Mobisek baterien hornitzaile gisa egin zuen iragarpenaren ondotik etorri da. Izan ere, ordura arte batzordeak ez daukan zuzendaritzaren aldetik inolako informaziorik. Bileraren ostean Comisiones Obrerasek adierazi duenez, Nafarroako lantegiko zuzendaritzak azaldu die, Volkswagenen Alemaniako zentralak baterien asmoa erosteko pieza gisa ikusi izan duela beti. Hain zuzen ere, egikaritzeko prest dagoen proiektu bat badagoela jakinarazi die. Hala ere, hornitzaile bat esleituta egon arren kontratuak sinatu gabe daudela argitu nahi izan die. Horrez gainera, Comisiones Obrerasek jakinarazi du zuzendaritzari eskatu diola 2024 atzeratzeko polo autoaren amaiera. Azaldu legez garrantzitsua da 2024an poloa egiten jarraitzea itxierarik ez izateko eta trantsizioa hobeto egiteko. Bestaldetik datozen urteetan nazioarteko merkataritzaren joko arauak baldintzatu ditzakeen erabakia hartu dute BRICS taldea osatzen duten
herrialdeek beste 6 kide izango ditu blokeak Saudi Arabian, Egipto, Etiopia, Arabiar Emirerri Batuak, Iran eta Argentina. 2024ko urtarrilaren lehenetik aurrera parte hartuko dute erakundean. Horrela, erabakiak errezpelua piztu du Bruselan eta Washingtonen. Hego Afrikako gobernuaren araberan 41 herrialdek adierazi zuten talde horretan sartzeko nahian, eta 23 ofizialki egin dute eskaera. Iragan astean eginiko bileretan taldeko kideak ados jarri dira kide berriek bete behar dituzten irizpidei buruz eta azkenean 6 onartu dituzte. Txina izan da taldea zabaltzaren alde indar handien egin duen herrialdea eta bereziki Saudi Arabiaren sarrera defendatu du. Herrialde horrekin harremanak estutzen aritu baita azken urteetan. Ukrainako gerragatik Errusiari jarritako zigorrak direla medio, garrantzi handiko erabakia da taldean Saudi Arabia onartu izana. Munduko petrolio ekoizlerik handienen artean bigarrena baita. Errusian eta Txinaren bloke ekonomikoan sartzeak halaber, are gehiago gaiztotu ditzake Riaden eta Washingtonen arteko harremanak eta indartu egin dezake BRICSen posizioa G7koen kontrapisu gisa. Antzeran gertatzen da Arabiar Emirerri Batuekin eta bereziki Iranekin. Brasilgo presidente Lulak berriz Argentina batu izana txalotu du Brasil baitan haren bazkide komertzial nagusia eta Hego Amerikako ekonomiarik indartsuenetarikoa delako. Taldean zabaltzari buruzko zalantzak gehiago agertu dituzte Hego Afrikak eta Indiak euren aldetik ekonomikoki. India da gaur egun taldearen barruan Txinari itzal egin dezaiokeen herrialde nagusia. Lerroburuekin bukatzeko berriz nazioarteko gaiekin jarraiki Japonia eguneratu egin da eta garbi adierazi du sexu ekintzak kriminaltzat joko direla baldin eta onespenik gabekoak badira. Udan zigor kodari egindako erreformak aldaketa bat ekarriko du. Gaur egun sexu harreman behartu kontsideratzen den krimena aurrerantzean onespenik gabeko sexu harremana izango baita. Oraingo erreforma 2017an egindakoaren osagarri da, baina ura baino gogorragoa beste 8 baldintza jasotzen baititu mota horretako eraso bat bortxaketatzat kontsidera dadin. Indarkeriaz gain beste hauek ere jasotzen dira. Intimidazioa, gizarte estatusaz baliatzean, biktima mehatxatzean, alkohola edo drogaren bat erabiltzean eta behar beste denborarik ez ematea uko egiteko edo kontra egiteko biktimak buruko nahasmenduren bat edo bestelako arazo fisikoren bat badun onespenik gabeko harreman hartuko da ere. Horrela nazioarteko gaiak aipatuta gurera bueltan, aipatu dugu lehenxeago orain arteko aste nagusirik parte hartzaiena eta jendetsuena izan da aurtengoan Bilboko udalaren arabera bart bukatu zen Bizkaitar hiriburuko festa handian Marijaiaren erreketarekin ikusi. 10 egun eta 9 gau ostean Marijaiaren erreketarekin amaitu da 2023ko aste nagusia. Eta Juan Mari Aburto Bilboko alkateak jaien balorazio positiboa eta pozgarria egin du festen azken egunean. Oso pozik nago, oso pozik gaude. Bilbon alaitasuna, dibertsioa eta parte hartzea izan dira aste nagusiko benetako protagonistak. Horrez gain, Aburtok nabarmendu duenez, orain arte egindako ediziorik jendetsuena izan da. Izan ere, lehenengo kalkuluen arabera, 1,8 milioi pertsona baino gehiagok parte hartu dute udalak antolatutako 500 jarduera baino gehiagotan. Orain arte egindako edizioetatik parte hartzaile eta jendetsuena izan da aurtengo aste nagusia. Bestalde alkateak iragarri duenez, ez da sexu eraso larririk, gorroto deliturik edo LGTBI fobia deliturik izan. Hori bai, 29 igo dira atxiloketak, baina iaz baino 17 delitu gutxiago izan dira. Bilboko alkate gisa izan dudan balorazioa positiboa eta ona da. Ez dugu inolako sexu eraso larririk deitoratu behar izan. Ez da gorroto delituagatik edo LGTBI fobiagatik ere. Jaien hasierako helburu nagusia bete dugu. Aste nagusia irekia, doakoa, inklusiboa eta errespetuzkoa izan da. Hala, aste nagusiaren helburu nagusia bete dela txalotu du Aburtok. Jaiak, doakoak, inklusiboak eta errespetuzkoak izan baitira. Egunero, zu artifizialak 10 erdietan izan dira, jaiak eten dituztenak.
Zuek gauero 130.000 ikusle baino gehiago izan dituztela azpimarratu du udalak, eta aurtengo saria Fonti Piroteknikak irabazi du. Abuztuaren 24ko su artifizialek alegia. Naiz eta 10 eguneko jaia bere horretan bukatu, konpartsek lanean jarraitzen dute muntatutako dena jaso behar baita eta horrek ere ematen du lana. Jaiak lehenago hasi eta beranduago bukatzen dira konpartsakidentzat eta bereiekin izan da gaur Aiara Durreta lankidea. Aste nagusia bukatu da Marijeiaren errekatarekin, beraz 10 egun eta 9 gauen ostean Bilboko festak bukatu dira. Hori bai, konpartsakideentzat jaiak askoz lehenago hasi ziren eta beranduago bukatuko dira. Izan ere, astelehen eta astearte bitartean desmuntaia egin baitute. Eta horregatik hemen gaude desmuntai betean eta hainbat konpartsakidekin izan gara, aste nagusia nola joan den galdezka. Esan genezake oso ondo joan dela, azkenean gure helburu nagusia bete dugu, ez dela barra bat izatea txosna, orokorran da topaleku bat izatea eta gu gazte konpartsa izan da. Nahi dugu bai Bizkaiko zen Bilboko gazte independentistontzako topalekua izatea eta hori beteta esan genezake valorazio positibo bat egin genezakela jaiengatik eta oso pozik egia esan, nahizetan ikatuta orain desmontaje guztiagatik, baina oso pozik egia esan. Oso positiboa beti bezala, jai giroa ederra, jende ondo pasatzeko gogoekin, da primeran egon gara, oso ondo. Oso giro ona dela konpartsa guztien artean, eta niri hori da ilusio gehien ematen didana. Bilboko konpartzen artean dagoen harmonia eta giro ona, eta erasoak egon dira, eta hori da alde txarra, baina beste aldetik, kontrolatu aldugunatik, oso ondo. Oso ondo. Egia esan montajea askoz ere gozoagoa da, alaiagoa eta desmontaia, ondo da gu. Somatzen da oso ondo ibili garela, hautsa urratuta daukat eta. Bilboko konpartza da aste nagusiaren motorra, gure artean kriston giroa dago eta demostratzen dena da guztion artean kriston gauzak erraldoiak egiteko garela eta eraso denetari pizkat egon dela, esan betiko babosoak, betiko erasotzaileak, horre gehitu dela ere udala edo polizia municipalaren jarrera, konpartzeroen aurka, manteroen aurka, eta ororar herri mugimenduaren aurka. Ez da berria, baina horren guztiaren gainean gaudegu, herritarrak, konpartzeroak eta kriston girona sortzeko gai garela, eta hori da aste nagusia, ez? Oso ondo, aste nagusia primeran joan da, giroa oso jatorra izan da, txosnan, beti ambiente ona, jendea ematen du pozik dagoela, egia da oso nekatuta gaudela, beraz, igual valorazioa aste bete barru deskantzatu ostean, igual positiboagoa izango da orain, bakarrik lo egitea nahi dugu. Bilbotar gehienek buruan iltzatuta dute 1983ko abuztuaren 26 euri jasak uholdeak eragin zituen eta bestak beste Bilboko ibaiak gainezka egin zuen. Aste nagusi betean zegoen Bizkaiko hiriburua eta hiria suntsituta geratu zen. Zorigaiztoko gertaera hark baina ikasgai bat utzi zuen ere Bilboko konpartsetako kideen elkartasuna eta auzolana beharrezkoak izan baitziren egoerari aurre egiteko. Zehazkin eren egun bete ziren 40 urte egun hartatik eta efemeride biribila baliatuz oroimen ekitaldia egin zuten Bilboko plaza berrian. Bilboko urak, Bilboko urak, Bilerritar xumeren Bilboko konparsen, auzolan aldarria, aditu zen ozen, desastrea izan zen, hain handia ezen, elkartasuna uholde bilakatuko zen, Bilboko urak, Bilboko urak. Bizi zen oso ezaguna eta oso maitatua. Madrilez.
Beste hainbeste ekitaldirako ere eman du aste nagusiak, tartean ostiralarekin euskal presoen giza eskubideak errespetatzea exigitu zuen Sarek Bilbon. Konpartsekin batera manifestazioa antolatu zuen eta bertan salatu legez gaurkoz ez dago justifikaziorik salbuespen juridikoari eusteko. Uholdeen efemeridarekin denboralei errepratuta egunotako eguraldiak ere eman dituzten bait albiste. Iragan egunetako beroak euriari eta haize bolada bortitzei eman die paso. Balearra, Katalunia eta Valentziako erkidegoa izan dira. Gora bera gehien jasan dituztenak eta ondorio latzak erregistratu dira bertan. Gurean ere egoera gora beratsua da. Bermeon eta Zarautzen adibidez, prezipitazio ugari erregistratu dira eta Araban temperaturek nabarmen egin dute beran. Bizkaiko hainbat hondartzetan ere bandera gorria jarri duten Miriam de la Mata. Euri eta haize denborale bortitzak ehunka gora behera sortu ditu Balearretan, Katalunian eta Valentziako erkidegoan. Hainbat zauritu eta erreskate, gurutze ontzi baten eta petrolio ontzi baten arteko talka eta beste hainbat gora bera izan dira besteak beste, astintzen ari den euri, haize ekaitz eta txingor denboralearen ondorioetako batzuk. Ekaitzak 260 gora behera utzi ditu eta dozenaka udalerrik izan dute eragina, 133 Palmako udalerrian, 51 Kalbian eta 10 Soierren. Menorkan, 17 eta 8 izan dira Eibisan. Larrialdiko abisu horietako gehienak zuhaitzak erortzearekin, luiziekin eta galtzadako oztopoekin lotuta daude. Euskal Herritarran nana Mallorcan geratu behar izan dira oporretatik itzuli behar zuten 100 hegaldi baino gehiago bertan bera geratu direlako Uhartea eta Bilbo lotzen zituzten 2 hegaldi barne. Radio Euskadin egindako adierazpenetan, Vuelinek asteazken honetarako Bartzelonara itzultzeko hegaldia baino etzien ziurtatzen gaueko 10:00 aurrera. Beraz, beste 2 egunez egon behar zuten Mallorcan. Gurera bueltan, Bermeon, 34,5 litro metro karratuko prezipitazio erregistratu dira larunbat arratsaldeko 6etatik atzo goizeko 6ak arte eta Zarautzen berriz 23 litro metro karratuko Euskalmetek jakitera eman duenez. Eurite ez gain, haize bizia ibili da Arabako hegoaldean. Guardian, temperatura minimoak 10 gradu zentigradutik behera jaitsi dira. Euskadiko basuena Herrerako gainean izan da Lagranen 7,5 gradurekin. Kostaldean bandera gorria jarri dute igande honetan Bizkaiko hondartza batzuetan, Barinetxe, Bakio, Laida eta Laga hondartzetan besteak beste. Antzera eguraldiak nabarmenki hoztu du asteburuan Nafarroan eta Artasoa inguruan suertatu zen sutearen itzaltzelanei mesede egin die. Hala sutea itzalitzat eman zen bart, gainera asteazkenera arte euria egingo du Nafarroan eta temperaturarik altuenak ez dira 20 gradutik pasatuko.
Eta hainbatean eguraldiarekin lotuta ere, Arabako botulismo agerraldiak 155 hegazti kutsatu ditu, 155 animalia daude erasanda, eta horietatik 122 hil egin dira. Hala ere, temperaturek bera egin dutenez, erakundek adierazi dute datozen egunotan kontrolatutzat emango dutela. Nerea Garzia. Animaliak izpide lerroburuetan azaldu bezala urtebete egin du Basabizik. Gipuzkoan basafauna berreskuratzeko zentroa da Basabizi eta udane Arbeo lankideak emango digu informazio gehiago jarraian, Nadi. Baltzenekien Gipuzkoan basafauna berreskuratzeko zentroa dagoela. Ingurunean bizirauteko ezinduta dauden animaliak jaso, zaindu, mantendu eta berreskuratzeko helburua du, ondoren ingurune naturalera itzultzeko. Bada zentroa zabaldu zutenetik urtebete igaro da, eta dagoeneko 589 animalia hartatu dituzte. Horietatik 185 hegaztiak dira, 109 ugaztunak eta 106 arrastiak. Baina daturik adierazgarriena da animalien ia 160 sendatu eta natur ingurunera itzuli dela. 161 momentu honetan da sendatzeko aukera izan dutenak eta berriro ere naturara itzuli direnak. Beste batzuk inguruko animalia santutegietara bidali dira, naturara berriro itzuli ezin diren animaliak direlako edo espezie esotikoak direlako, hala nola pitoi sugeak, loroak, kotorrak edo gekoak. Aitortu behar da Basabizi proiektua jaio aurretik Igeldon arrano etxea zegoela, jardun bera zuena. 35 urtetan Josean Albizu eta Mertxe Garzia 15.000 abere baino gehiago zaintzera eta aukera berri bat ematera iritsi ziren Igeldoko arrano etxean. Igeldon arrano etxean lanean zeudenek lan asko egin zuten, lan eskerga egin zuten eta sekulako ekarpenak Gipuzkoako lurraldeari. Beraz, aitortza hori egin nahi genuke. Orain Urnietako Arizmendi finkan dagoen Basabizi zentroa arduratzen da basafauna berreskuratu eta zaintzeaz. Zuri dagokizunez entzulea di, animalia zauritu bat topatuz gero gomendatzen da ez ukitzea edo manipulatzea, eta lehenbailen horren berri ematea mendietako eta natura inguruneko zuzendaritzako 944-000-420 telefonoan. Zaintza zerbitzua jaso eta zentrora eraman dezan, berreskuratu eta ahalik eta lasterren bere ingurune naturalera itzuli ahal izateko. Gaizlatuta berriz Arabara bueltan, Arabako nekazarien elkarteak egizko matx kopuruaren inguruan Errioxako Kontseiluak hartu duen erabakiaren aurka egin du. Nerea Garzia lankideak emango dizkigu auziaren xehetasunak. Errioxako jatorri deitura kalifikatuaren Kontseilu arautzaileak Errioxako aldizkari ofizialean argitaratu zuen Arabako upategiek irailaren 6 arte izango zutela gehiegizko matz kopurua botatzeko. Hau da, argitaratu zen egunetik 14 egunera. Maastizainek gutunak jaso dituzte aginduarekin. Izan ere, Kontseiluak adimen artifizialeko sistema bat erabili du 160 aldagai neurtzeko. Sistema horri esker Kontseiluak identifikatu ditu zein lurzaiek kopurua gainditu duten. Gainera, Arabako Errioxako upategiek irailaren 6an gehiegizko kopurua bota ez badute, Errioxa sormarkatik kanporatuko dituzte. Gauzak horrela, UAGak gutun formal bat bidali dio Errioxako Kontseiluari bere haserrea adierazteko.
Alde batetik salatu du aginduak oso berandu iritsi direla eta mahastizainek soilik 14 eguneko epea izango dutela. Beste alde batetik azpimarratu du orain ez dela momentu egokiena erabakia hartzeko. Izan ere, elkarteak dio gainkostua ekarri dezakeela. Kontseiluak dioenez gehiegizko mahatz kopurua saihesteak lehiakortasuna eta errentagarritasuna kontserbatzen ditu. Aurtengo kanpainan mahatz beltzaren topea 5.850 kilo hektareko ezarri da. Mahatz zuriaren kasuan 9.000 kilo dira. Eta honekin politika arlora salto, Euskal Herria Bilduren Iruñeko udal taldeak Kristina Ibarrola alkatearen agerraldia eskatu du iraiaren 5. lehendakaritza batzorderako. Azalpenak eskatuko dizkioten uztailean alkatearen irudia azaldu baitzen bitxi denda baten sare sozialetan bitxi batzuen sustapena egiten Leire Martinez. EH Bilduk eskaera tramitatu du Kristina Ibarrola Iruñeko alkatea hilaren 5 lehendakaritza batzordearen aintzinean ager dadin. Ongi azaldezan, bitxidenda pribatu bat sustatzeko, ekitaldi ofizialetan bere irudi instituzionala nola erabiltzen duen. Joan den hilabete ondarrean, talde abertzaleak Ibarrolari eskatu zion, hainbat ekitaldi ofizialetan soinean zeramatzan bitxien fakturak erakusteko. Jakiteko beraz, ekitaldi jakin batzuetarako mailegu puntualak izan ote diren, edo alkateak baimena eman duen sustapen argazkia argitaratzeko. Gainera, alkateak luxuzko poltsa bat jaso omen zuen ere oparitan. Talde abertzaleak UPN-eri gogorarazi dio foru legeko 3. artikuluan toki erakundetako ordezkari hautetxiek ohiko erabileratik, erabilera sozialetatik eta kortesiatik haratago doan edozein opari, mesede edo zerbitzori uko egin behar diotela. Azken ordukoa da Kristina Ibarrolak egin duen adierazpena. Las joyas en cuestión a las que se refieren son mías, pagadas con mi dinero y hasta ahí voy a dar explicación. Ikusi beharko da, hurrengo batzordean ordainagiriak erakusten dituen eta zerbait gehiago erraten ote duen. Ordea eguneko berriekin bukatzeko martxan da kazetaritza bertatik bertara ekimenaren 9. edizioa jardunaldiak abuztuaren 28tik irailaren 1 bitarte egingo dira Gasteizko Europa Jauregian, Florida Zineman eta Aiotz plazan. Konferentziak, mainguruak eta filmak antolatu dituzten Nerea Garziak emango digu egitarauaren berri jarraian. Eta honekin iritsi da gurean gaur albistegiaren bukaera, gogoratu aipatutakoak eta gehiago 11.eus atarian topa ditzazkezuela. Ondo izan eta bihar arte. Fisikaria, musikaria, zientzia dibulgatzailea eta
komunikatzailea ere, esan dezakegu zarela, ez? Eneko Azpe, ongi etorri txapaldizkarira. Eskerrik asko, plazerra handi bat, hemen egoteagatik, eta eskerrik asko gonbidapenagatik, eta bai. Lehenengo zer jarriko genuken, fizikaria, musikaria, zientzia divulgatzailea, komunikatzailea? Fizikaria. Fizikaria lehenengo, ez? Bueno, hortik abiatuko dugu beraz elkarrizketa. Venga, aurrera. Bueno, NASAn egon zara azken urteetan lanean, San Franciscon, orain Euskal Herrian ez daude, zertan ibili zara NASAn? NASA, ez dakit izen handia da, logo oso ezaguna ere badu. Bai, 2017ko bukaeratik, ibilinaz bertan, bai NASAn eta bai Stanforden, hasieran, eta, proiektu desberdinetan egin dut lan, NASArekin handiena izan da, astronauten ezurren inguruan, Artemis misioa aprobatu egin zen, eta lehenengo gelditokia izango da ilargia, azkenengo bidaia izan zen 1972an, eta lehenengo biderrez, emakume batek zapalduko du ilargia, 2025an, eta kolorea duen pertsona bat ere bai. Orain arte danak izan dira gizonezkoak eta txuriak, eta orduan lehenengo biderrez, bi pertsona hauek, edo behar bada pertsona berdina izango da, zapalduko du ilargia. Eta gero, bigarren fasea, Artemis misioan, da Martera joatea, lehenengo biderrez. 2040ko hamarkadaldirako dago aurreikusita, atzeratu daiteke, beti atzeratzen dira gauzak, espazioan, eta kontua da, joana eta etorria 3 urte izango direla. Eta hau gure gorputzarentzat oso txarra da. Espaziontzian 3 urte? Bai, hori da, joana eta etorria. Gu diseinatuta gaude egoteko amengo gravitatean. Zuk ibiltzen zarenean, edo dantza egiten duzunean, edo korrik egiten duzunean, input mekaniko bat sortzen duzu zure zurretan, hau da, inpaktu mekaniko bat, eta barruan dituzun zelulek ezur berri egiten dute. Zelula hauek deitzen dira osteoblastoak, hauek input mekanikoaren bitartez funtzionatzen dute, eta esatute, beharrezkoanaz, egingo dut ezur berria. Karo, gravitaterik gabe bazaude 3 urtez, hori da, ezurrak... Ez dago input mekanikorik, ez dago, adibidez, pesak ezin dituzu egin, ez dute pisurik. Zero gravitatean pesak ez dute pisurik. Orduan, uste gogoratu naiz, astronauta batekin geunden hizketan, eta normalean egiten genituen pilo bat gauza umeekin, eta eskolako ume batzuekin kontaktatu genuen hor goian zegoen astronauta batekin, eta esaten zuen berak, behitu, zeharin altzatzen ditudan gauzak, eta galdetu zion ume batek, eta flexioak egin aldituzu, eta bitu zelan egiten dituan, eta zezen bi eskuekaz, gero esku bakarrekin, eta gero atxamar batekin, eta gero atxamarrik ez. Beraz ez du pisurik gauzak, ez, gravitate zeroan. Orduan, osteoblastoek ez dute ezur gehiagorik egiten, eta poroak sortzen dira. Eta orduan horrek misioa jar dezake kolokan, astronauta batek apurtzen baduen ezur bat, ez dakigu zelan konponduko den ostura hori espazioan, eta ez bakarrik misioa, baizik eta beraien bizitza. Orduan, behar zuten jakin, NASAn, zelan aurre ikusi, modelo matematiko baten bitartez, zenbat ezur galduko duten Marterako misioan. Orduan, nik egin nuena, izan zen formulatu modelo matematiko bat, aurre ikusteko zenbat ezur galduko duten astronauta desberdinek. Eta hortan ibili zarete, eta suposatzen dut, ikerketa oraindik bukatu gabe dagoela, eh? Bai, modeloa publikatu egin zen 2021 urtean, uste dut, edo 2020 urtean, eta orduan, orain neurtu aldugu zure dentsitatea, ezurren dentsitatea, astronauta batena, kaso honetan, modelo matematikoa erabili datu horiekin jakiteko zenbat galduko duzun bidai horretan. Eta orduan, metodo hori erabiltzen ari dira orain jakiteko ze astronauta joan aldiren edo ez, ezurren aldi, beste hainbat faktore daude. Eta hor, pasada bat izan zen, gonbidatu ninduten Houstonera,
aurkezteko modelo matematikoa eta sari bat eman zidaten, nik ez nuen espero gainera, eta, igo nintzen ia pijama batekin, eta, irudiak hor daude, baina ez ditu gustoko, ez dut asko, bai. Nasan, zenbat ikerlari dago, esaterako San Franciscon, zuen bertan izan zara? Bai, suposatzen dugu erraldoia izan behar duela, ez? Kalifornian justo bi zentru daude, JPL dagoela Los Angelesen, eta San Franciscoko badiako arean, Mountain View, dago Ames, eta hor egiten duguna da, deitzen dena Basic Research edo ikerkuntza basikoa. Orduan ez dugu ezer operazionalik egiten, baina bai gauza asko egiten dira, esate baterako bertan diseinatu egin dira, orain hitz egiten ari gara hemen, baina Marten robotak daude, eta bertan diseinatu egin ziren esate baterako orain Marten dauden robotak, ibiltzen eta datuak bidaltzen, eta bar. Gero ere bai bertan testeatzen dira espaziontziak, batez be beraien aerodinamika. Dago munduko haize-tunel erraldoiena munduan bertan dago, sartzen dituzte espaziontziak eta testeatzen dute beraien aerodinamika. Eta gero ere bai dago biologia guztia. Bertan egiten dugu, esate baterako ezurrena, beste gauza asko, burmuina, bihotza, astronauten osasunarekin duen proiektu asko daude bertan. Ikerketa guzti horiek ero, medikuntzarako baliogarriak izango lirateke, izan daitezke? Eta beste gauza askorentzako. Gero uste dut hitz egingo dugula elikagai buruz eta sukaldaritzari buruz, liofilizadorea gaur egun asko erabiltzen da jatetxe potenteetan liofilizadorea, NASAk inventatu zuen bidaltzeko jakiak espaziora. Eta beste hainbat gauza. Gauza asko aplikatu daitezkenak espazioan, gero hemen aplikatu egiten dira. Bai, ez, erabiltzen dira bestelako... Gauza asko, aplikazio gehienak esango nukenik. Benetan hain puntakoa da horrelako leku batean ikerlari moduan egotea, zer suposatu izan du horieneko asperentzat? Nik ez nuen, nire amets basatienetan ez nuen imaginatzen lan egitea. Baina dena izan zen pizkanaka pasatu zen dana, eta baina ni 2014 urtean Euskal Herriko Unibertsitateko ikerlari bat nintzen, kriston sortea izan nuen, doktoretzaren zati bat Oxforden egin nuen, eta horre izan zen salto handiena, Oxfordera joatea, eta Oxfordeko Unibertsitatean, hor maila beste bada. Hortik joan nintzen Cambridgeko Unibertsitatera, hor egon nintzen ikertzen eta klaseak emoten ere bai, eta handik egin nuen salto NASA eta Stanfordeko Unibertsitatera. Eta niretzat izan da bidai bat, pizkanaka joan dena, baina bai atzera begiratzen badut, bai izan dela kriston bidaia, holako lekuetan lan egitea eta zenbat ikasi dudan, zer desberdina den, ikerkuntza maila bertan, eta bar. Ikerkuntzari garrantzia handiago ematen zaio, edo ez dakit? Bai. Asko be diru gehiago dago, adibidez nengoen Stanfordeko Unibertsitatean, eta ez zegoen limiterik gauzak erosteko ikertzeko. Limiteak badaude, baina hemen adibidez asko be mugatuagoak dira. Hemen